Bazen behin, planeta txiki bat, eguzkiaren inguruan jirabiraka. Oso beroa hasieran. Azkar egiten zuen bira. Sumendiz beteta, sua, kea da laba ziren bertan. Baina, non da atmosfera? Da non kanpo magnetikoa? Momentuz, ez da bat, ez bestea. Lasaitzen hasi da azkenean. Da moteltzen joan ahala, sortu da euria. Itsasoak eta ozeanoak horrekin batera. Eta han, flotean, zer edo zer mugitzen hasi da. Bakteria txiki bat, bakuna misteriotsua, lehena lokadu izena. Da hortik geroztik sortu da dena. Beste bakteriak, virusak, landareak eta animaliak. Baina guazen banan-banan. Itsas animaliak izan ziren hasieran. Marmokak, trilobiteak eta arrainak. Batzuek ornagabeak, besteak ornodunak. Igerian bizi ziren uran gustora. Baina egun batean... altxatu dira mendiak. Sortu da lehen kontinentea. Da bizitza, kuskuxeroa dela. Atera da zer dagoen ikustera. Ara hemen lehen anfibioak. Bai lurran, bai uran bizi direnak. Salamandrak, apoak eta igelak, hauek badituzte ezurrak. Da haien-gandik sortu ziren narrastiak, kokodriloak, sugeak eta dinosauroak, milioika urtez izan ziren lurran nagusiak. Da azkenean, agertu ziren lehen ugaztun txikiak. Baina gure lurran dena ez da bakea. Da noizean behin badator suntsipena. Zer edo zerrek dakar aldaketa. Da dinosauroak badoaz. Hau da ugaztunen momentua. Basakuak, zarigüeiak da hartzinurri jaleak. Hauntzak, untxiak da elefanteak. Eta duela 80 milioi urte, primateak. Hor dator australopitekusa, bi hanken gainean dabilena. Bere garuna aldatzen badoa, pentsatzen da pentsatzen handitu dena. Afrikatik atera, joan da mundua ezagutzera. Asia eta Europatik badoa bidaian, hegoetara moldatuz, sortu dira beste espeziak. Denisobakoa, neandertala da homo sapiensa. Denak hasi dira ekiten, gauza sinestezinak. Sua, labanak, aizkorak da etxeak. Kanpoan hotz egiten duela eta jantzi dituzte arropak. Eta guztien artean, sapiensak, gaur egun arte iraundu direnak. Zuetani, ni eta zugarenak. Asiatik Amerikara, Australian eta Ozeanian, Antartikaraino 19. mendean. Da horrela eman zen evoluzioa. Gaingoriki azalduta. Nola sortu zen bizitza? Da hemen egotearen zergatia, gure etxearen misterioa. Planeta txikia unibertsoan, baina handia gure bihotzetan. Bizitza anitzaz beteta, gure lurra zoragarria.